gertatzen zaitzuna normala izan da. Eta orden erditzeare gero hartu naiz izan zela, ez nuen indarrik gulkatzeko, orden etortzen dire eta pinpan forcesak, eta venga, aurra kanpora. Eta gero, gero ja hasi zen eritasuna ja, seguraski ez dakitin azeleratu zen, behar bada titia ematen ere indarra hortigaten zitzaidan, ez dakit afera da, urte bat eman niola titia semeari, eta orduen erabaki nuen ustea, zen pisu desente galdunen, eta ja izan zen prozesua, pisua galdu, indarra galdu. Maila akademikoak atzera egin du mundu osoan, baita Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan ere pandemiaren ondorioz. 2022ko PISA txostenaren arabera, Autonomia Erkidego eta munduko herrialde ia guztietan puntuazioek bera egin dute Japonian eta Korean izan ezik. Jaitsiera orokorra pandemiaren ondorioei egotzi diete txostenaren arduradunek. Euskadi eta Nafarroako datuek ere okerrera egin dute 2018ko adierazleekin alderatuz. Arratsaldeon, txostenaren berri izan orduko agerraldia egin dute Eusko Jaurlaritzako Hezkuntza Saileko ordezkariek Gasteizen. Hezkuntza Sailak PISA txostenean izandako jaitsiera justifikatu du pandemiagatik eta orokorra delako. Entzun Jokin Bildarratz Hezkuntza Sailburuaren hitzak. Eragin hori herrialde guztietara zabaltzen du. Pandemiaren osteko jaitsiera orokorra den testuinguru batean gaude. Sistemak denbora behar du aldaketak egiteko. PISAren datuak aztertzean ere eragin hori argi eta garbi agertzen da. PISAren arabera, pandemiaren osteko berreskurapena aurreikusitakoa baino motelagoa izaten ari da. Langileen auziei dagokionez, Michelineko langile batzordeak ontzat hartu du kaleratze plana. Zatiketa handiarekin izan bada ere, Gasteizko Michelineko langile batzordeak onartu egin du lantaldea txikitzeko zuzendaritzak egindako proposamena. 12 boto izan dira zuzendaritzaren planaren alde, 9 aurka eta 2 abstentzio. Beste laukidek ez dute bozketan parte hartu. Horren bestez, Frantziako multinazionalak 150 lagun kaleratuko ditu Gasteizko fabrikatik. Mekaner enpresako langileek 10. greba eguna dute gaurkoa, izan ere duela 3 hilabete Stellantis multinazionalak plantaren itxiera jakinarazi zuen eta ordutik hainbat protesta egin dituzte. Azken albisteen arabera, Eusko Jaurlaritzako Industria Sailak Mekanerreko langilei esan die enpresa erosi nahi duen inbertitzaile bat aurkitzen lagunduko diela. Eta gaur etorri gara Bilbora berriro ere, batzar bat daukagu Mikel Amundaren egaz. Beraiek komunikabide bat ireki dute Stellantiseko ordezkari batekin. Eta orduan batzar hori eskatu dugu, kontatu jakiteko, zer hitz egin duten edo zer albiste dagoen Mekanerren alde. Politikan Iñigo Urkulluk adierazi du ez dakiela noiz egingo diren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak eta lehendakarigai izan nahi ote zuen galdetuta esan du alderdiko gizona dela eta bere erabakiak errespetatu eta betetzen dituela. Y yo no voy a terminar mal con el Partido Nacionalista Vasco. Ni el Partido Nacionalista Vasco creo que va a terminar mal conmigo, en absoluto. Yo soy un hombre del Partido Nacionalista Vasco que atiende sus decisiones y las respeta y las cumple. Hezkuntza legeari dagokionez elkarretaratzea egin du gaur LAB sindikatuak Gasteizko Legebiltzarraren aurrean, EAJak eta PSEek adostutako hezkuntza lege berriari ezetz esateko. Hezkuntza akordioan eragiteko dekalogoa aurkeztu genuen. Batetik, hezkuntza sistemaren antolaketa eta eredua guztiz aldatzeko, eta bestetik, langileak aintzat hartu eta lanbaldintzak hobetzeko. Parlamentuan, hemen, gure ekarpenak aurkeztu ditugu. Hezkuntza akordioari, lege zirriborroari eta lege aurreproiektuari ere. Bada bukaerara helduta, aukera galdu du EAJak eta atea itxi dio
hezkuntza sistemak behar dituen aldaketei. Lerroburuak amaitzeko Durangora joko dugu. Bihar irekiko ditu ateak 58. Durangoko azokak. Abenduaren 6-tik 10 sortzaileak eta kulturzaleak elkartuko ditu kulturaren plazak. 950 nobedade eta egile eta musikari askoren presentzia izango da bertan. Ez galdu. Atzera kontaketa martxan da, Durangoko azoka kateak zabalduko dizkio abenduaren 6-tik 10 58. edizioari. Antolatzaileek sormenaren estanda eta euskal kulturaren bilgunea izango dela adierazi dute. Guztira 275 ekitalirekin gozatzeko aukera izango dute bertaratzen direnek. Bi ezaugarri garrantzitsu nabarmendu ditu Beñat Gaztelurrutiak, anitza eta gaztea izango dela azoka azpimarratuz. Aurtengo azoka mamitsua izango da. Aktuala. Bogan dauden joerak jasoko dituena. Ezaugarri bi nabarmendu gura genituzke. Anitza eta gaztea. Anitza eta gaztea. Guztira 275 ekitaldirekin gozatzeko aukera izango dute Durangoko azokako bisitariek. Egitaraua beteta daukagu. Gazteek egindako sorkuntza eta pentsatutako jarduerengatik aurten bere biziko presentzia izango dute hainbat ekitalditan. Hain zuzen da abenduaren 8 haiei eskainiko zaie gazte estandaren 2. edizioarekin. Horrela ba, abenduaren 6-tik 10 Durangora etortzeko dei berezia egin gura diogu herritarrei. Etor zaitezte euskal kulturari bultzada ematera. Aurtengo uztari dagokionez 950 nobedade erakutsiko dira, liburuak, aldizkariak, diskoak eta beste hainbat ekoizpen berri 257 erakusmaitan. Arratsaldeon guztioi, 7 pasata heldu zaigu albistegiari heltzeko unea. Eguneko argazkiari ekingo diogu. Hego Euskal Herriko ikasleen emaitzek okerrera egin dute PISA txostenean. 3 konpetentzia aztertu dituzte 15 urteko ikasleen artean, zientziak, matematika eta irakurketa. Jaurlaritzak gogorarazi du pandemia bukatzeko zegoela egin zituztela probak. Euskadiko emaitza, Elgakoa, Espainiakoa eta Europar Batasunekoa baino altuago da. Jaitsiera orokorra izan da, baina nabarmenena Europar Batasunekoa izan da. 20 puntu jaitsin da eta. Atzera pauso bat eta beste bat gibelera. Horrelakoa izaten ari da azken urteetan azterketak euskaraz pasatu ahal izateko eskubidearen aldeko sehaskaren ibilbidea. Orain sehaskak salatu du brebetako ariketen azalpenak frantses hutsean izango dituztela ikasleek. Ministro aldaketa izan denetik ez dugu harreman zuzenik izan Paiserekin orain. Jonen gira, harreman horren bilat,
dudarik gabe, hor badugu gutun bat prestatua, eta berko ditugu solaskideak atseman Parisen, erabaki hori ez baita Porlaretik heldu, baina niduri zuzenki Parisetik, Pariseko kabinetetik, eta handa jokatzen gure hizkuntzen etorkizuna. Berriari eskatzen digula, bai alabai ikasturte honetan main gainean eman dezan gogoeta hori eta gauzatu dezan ekaineko azterketentzat. Elean iztunak dira eta uste dut traba baina gehiago eskubide urraketa larri bat dela. Gainerat justifikatzen dute hori ikasleen arteko ekitatearen izenean. Euskararen Errepublikaren plaza izena jarri dio Euskal Herrian Euskarazek Iruñeko Konstituzio plazari. Iruñako udala, 78ko Espainiar Konstituzioaren omenezko Konstituzion izeneko plaka jarri zuen iazko urtarrilean, erderaz bakarrik. Aurten, helegite batzuen ondoren, Nafarroako administrazioa auzitegia zein Iruñakoa gaztelera hutsean errotulatu zitekeela ebatzi dute Konstituzion izenez propioa dela eta itzulpenik onartzen ez duela argudia. Euskararen aurkako erasoaldi betean gauden honetan. Hau eraso bat gehiago da. Gure kaleetan euskararik ikusi eta entzun nahi ez dutenen aldetik. Euskararen Errepublika behar du, eta eraginez lortuko du. Gora Euskararen Errepublika! Bada Euskaraz gabiltzala, Lakuako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak 4. urtez segidan martxan jarri du Eskatu eskaini Euskaraz kanpaina. Merkataritzan eta ostalaritzan euskararen erabilera sustatzeko eta erabiltzaileak sentsibilizatzeko asmoz, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako 131 udalerritan egingo da. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Politika Sailak Eskatu eskaini Euskaraz kanpainaren 4. edizioa aurkeztu du. Ostalaritzan zein merkataritzan euskararen erabilera sustatzeko eta sentsibilizatzeko helburuarekin. Bezeroak zein ostalari eta merkatariak dira kanpaina honen helburu. Helburu bikoitza dakargu Mariak esan bezala. Batetik, herritarrak, arabarrak aktibatzea, erosi eta kontsumitzeko orduan euskara ere erabil dezaten. Eta bestetik, denda eta ostalaritzako profesionalei gonbidapena luzatzea eta bultzada bat ematea gerturatzen zaizkien erosle eta bezeroei euskaraz keinu bat egin diezaieten. Aurtengo kanpainia, Eusko Jaurlaritzak Nafarroaren gobernuarekin eta euskararen erakunde publikoarekin batera sortutako marka berriarekin batera hasiko da. Euskaraz // deiturikoa. Honen helburua, estres linguistikorik gabe euskaraz mintzatzeko espazioak identifikatzea da. 2022 kolektiboak 10 proposamen egin ditu Baionako festak jasangarriagoak egiteko. Euskararen egunaz gain Nafarroako eguna izan zen pasaden igandean. Nafarroaren egunaren harira lurraldeko entitate ezberdinek ospakizunak antolatu zituzten.
Nafarroako egunaren ospakizunen inguruan, ekitaldi ezberdinak antolatu dituzte bai Nafarroako gobernuak, bai Nafarroako parlamentuak. Ekitaldi nagusietako bat Nafarroako Administrazio Publikoaren Institutuan ospatu da, eta bertan musika ikuskizunaz gain, ekitaldian parte hartu duten agintari ezberdinek hitza hartu dute. Horren ostean, Nafarroako urrezko domina ezarri zaio Nafarroako UNED Unibertsitate Zentroari. Maria Txibite lehendakariak hitzartzea aprobetxatu nahi izan du, bere gobernuaz eta Nafarroarako dituen asmoetaz hitz egiteko. Este gobierno, que trasciende el ruido para centrarse en la tarea, está abordando las principales cuestiones que preocupan a la ciudadanía: el futuro de la industria, el empleo de calidad, el acceso a la vivienda, la mejor educación, el impulso de la atención primaria, la cobertura de las personas más vulnerables y la igualdad. Nafarroako parlamentuko ospakizuna ez zen eztabaidaz libre egon. UPNeko Javier Espartzak ekitaldian abestuko zen Gernikako arbolaren kantaren inguruan tirabira sortu baitzuen joan den asteleeneko bozeramaile batzordean. Horiek izan dira, aurtengo Nafarroaren eguneko ospakizunak utzi dizkigunak. Nafarroan jarraitu Iruñeko kaleetan bizi direnen egoera latza salatu du Karabana Mugak zabalduz plataformak. Jesus, Maria eta beste 100 pertsonek kale gorrian egiten dutelo. Hori irakurzitekeen Karabanak Muga zabalduz elkarteak Takoneran egindako ekintzan jarri zituzten pankartetan. Iruñako udalak Takonerako parkean urtero jartzen duten belena aprobetxatuz, Karabana Mugak zabalduz elkarteak Iruñean kale gorrian bizi diren pertsonen egoera latza salatu nahi izan du. Estamos hoy denunciando que alrededor de 100 personas están durmiendo en la calle en Iruña, además en estos días que está haciendo un clima con temperaturas de hasta 0 grados. Exigimos que ninguna persona debería verse obligada a dormir en la calle en ningún momento del año y todo el mundo debería tener unas condiciones de vida, unos derechos mínimos y unas condiciones de vida dignas. Temperaturek behera egiten duten egun hauetan, udalak duen jarrera salatu nahi izan dute eta eskatu diote bere legea bete dezan. Iruñeko udalaren araudiak dioenez, termometroak 4 gradutik behera markatzen duenean, inork ez luke kalean lo egin beharko. Eta Karabana Mugak zabalduzek salatu duenez, ez da hori betetzen ari. Kolektibo ezberdinek iraietik daramate egoera hau salatzen, eta Iruñeko udalari eta Nafarroako gobernuari medioak eskatzen dizkiete kale gorrian bizi diren pertsonen baldintzak hobetzeko. Hala ere, erantzunik jaso gabe jarraitzen dute. 87 urteren ondoren aitaren hezurrak berreskuratuko ditu azkenik Pepi Berasategik. 1956an erail zuten faxistek Hipolito Berasategi alkalde Donostiarra Oiartzunen eta 1977tik Kanposantuko oroimenerako frontoia hilobi monumentuan izan da. Sorpresa handia izan dua, lehenguan haitu gendun, lehenguan abizatu zigonean aintzan zenarroa, nola aita azalduan. Eta sorpresa izugarrizko izan dua. Gaur sorientzua gea, ziklo bat itxizaio familia bateri, bere sufrimentuak, eta zeuzkan zauriak besi dugu istea aita bilatu duelako. Nazioartean zein Euskal Herrian badirudi eskuinaren diskurtsoa geroz eta txoko gehiagotara heltzen ari dela. Bada Iruñean izan da 11 telebista eskuinaren mezuen aurrean gazteek zein pertzepzio duten ezagutzeko. Adi. Zer ari da pasatzen eskuinarekin Euskal Herrian eta munduan? Geroz eta jarraitzaile gehiago du? Edo geroz eta zarata gehiago egiten dute? Pues dakit, eta sobre todo gazteak orain, lehen baino gehiago daude eskuinarekin eta ez dakit. Ez bakarrik Espainian, Europa mailan ere eta toki askotan ere eskuina ateratzen ari da. Geroz eta jendea adarretara mugitzen ari da, ezker-ezkerera eta eskuinera ere bai nik uste.
Orduan, bueno, ez dakitza basako den, baina, bueno. Ni uste dut hori politikan orain dena oso polarizatuta dagoela eta, ez dakit, ikusten ari... Zeratik, ez dakit, baina jendean ekatuta egongo da, ez dakit, inflazioa eta horrelakoak, eta baina aleire ikusten ditugun gauzak, pues... Nik ikusi dut, jendea geroz eta eskuindar, geroz eta eskuindar gehiago daudela, basikamente. Bueno, nire ustez ez du hartzen indarra, ikusten da gehiago, daude gehiago interneten, baina ez da hartzen indarra, daude beti ezala, baina internetekin ikusten da gehiago. Eta gazteen gara afektatzen ari du gehiago, azkenean asko erabiltzen dugu mugikorra, eta orduan ikusten badugu asko, ez bada zaude informaturik politikoki, azkenean hartzen duzu argumentu horiek gidazko badira bezala, eta orduan hori agartzen. Zer gertatzen egin, jendeari komentzitzen diola geroz eta gehiago. Arrazoiak, gizartearen egoera dela, eta? Pena bat, ez dakit. Ez digute usten gure erabakiak jasotzea edo ez dakit. Hombre, nik uste zerbait hobetuko del. Eskuina igotzearekin ez zegoen, baina ez dakit, jendea ulertze dut azkenean, baina jendea ere ez da oso informatuta nik uste, eta ordan, jendeak... Ni uste dut eskuinekoak esaten dituztela gauza politak, eta baina gero... Gero egiten dutena, ez da esaten dutena, diot, Agian da erreakzio mugimendu bat, agian oso bortizki inposatzagatik gauzak agian erreakzionatzen da ere oso bortizki. Bai, nik uste dut baietz. Ez dut uste nik horregatik izango denik, Ja, ez dakit, ja. Zintakitatik irakurri daitezke albisteak, ez dakit, telebista mugikorra ere bai, baina sare sozialengatik bakarrik ez dut uste izango denik. Ni uste dut dena, kalean ikusten denaren negatik ere, ez dakit. Bai. A ber, nik ikusi dut, sobre todo Twitterren orain daude, esaten, sozialismoa ari dela edo komunismoa ari dela Espainia suntsitzen, nahi dutela dirua eman jendeari ez da egiten ez dutenean, eta gero lan egiten dugunok hori bestei dirua ematen diegula, eta etortzen dela jendea guri lanak kentzera, eta horrelako gauza. Eta jende hori esaten du horrelako gauzak, baina ez dakite etortzen den jendea zer nolako lanetan dauden lan egiten. Bai, nik uste dut baietz. Osea, gero askoz eta gehiago viralizatzen dira gauzak eta bar, eta zerbait, nola esaten da, ¿cómo se dice? Atrayente. Erakargarria egiten baldin badituzte gauzak, eskuinak, ikustu dut jendea. Bai. Sare sozialek azkenean ere boltsatzen dute jendea, agian egoera normal batean eginen ez luketen zerbait. Langileen aldarriei dagokionez, Bizkaiko esku hartze sozialeko langileek mobilizazioak hasi dituzte gizardatzen aurrean, sektoreko patronal nagusiaren aurrean, eta abenduaren 21 eta 28 beste 2 greba egun egingo dituzte. Horrela, orain arte egindako 6ei jarraipena emango diete. Bizkaiko esku hartze sozialeko langileek greba egingo dute abenduaren 21 eta 28 lan hitzarmenaren negoziazioaren blokeoa salatzeko. Sektoreko beharginak haserre dauden azken 2 urtetako negoziazio mahaietan patronalek entzungor egin baitiete euren aldarri nagusiei, hau da soldata hobekuntzei eta lan osasunaren arloko gaiei besteak beste. Bizkaiko esku hartze sozialeko sektore langileek kaleak okupatuko ditugu berriro greba egun berriak deitzeko. Gaur, gizardatz eta geroan patronalei exigitzen diegu urrengo negoziazio mailan eratzun diezeiatela gure aldarrikapenei. Lan gatazka askatzeko urratsak emateko exigitu diete patronalei.
Era berean adierazi dutenez, erakundeak egoeraren erantzule nagusiak dira eta horregatik erantzunkizuna galde egin diete Eudeli, Bilboko udalari eta Bizkaiko Foru Aldundiari. Eudeli eta Bizkaiko Foru Aldundiari arduradun gisa eskatzen diegu beharrezko direzen urratza gatazkari irtenbidea emateko. Bizkaiko eskuhartze sozialeko langileen egoeraren berri emateko eta lanuzteak iragartzeko protesta egin dute Gizardat patronalaren egoitzaren atarian. Eta bertan argi utzi dute ez dutela onartuko soldatak pobretzea, ezta hitzarmenaren indarraldi luze batek haien lan baldintzak eta laneko segurtasun falta okertzeare. Horrekin batera, sektoreko langile guztiak deitu dituzte datorren astean egingo diren eskualdeko batzarretan parte hartzera. Arazo tekniko batzuk ditugu, baina laster gara bueltan. Eusko Legebiltzarraren aurrean egindako agerraldian, LAB sindikatuak, EAJak hezkuntza lege proiektu berriarekiko egin dituen aldaketa proposamenak baztertu dituela adierazi dute. Izan ere, salatu dute, EAJak PSE-rekin elkartasuna sendotzea lehenetsi duela hezkuntzak behar dituen aldaketeen aurretik. Hezkuntza akordioan eragiteko dekalogoa aurkeztu genuen. Batetik, hezkuntza sistemaren antolaketa eta eredua guztiz aldatzeko, eta bestetik, langileak aintzat hartu eta lanbaldintzak hobetzeko. Parlamentuan, hemen, gure ekarpenak aurkeztu ditugu. Hezkuntza akordioari, lege zirriborroari eta lege aurreproiektuari ere. Bada bukaerara helduta, aukera galdu du EAJak eta atea itxi dio hezkuntza sistemak behar dituen aldaketei. Sindikatuak hainbatetan adierazi duenez, proiektu honetan hezkuntzak behar dituen funtsezko elementuak falta dira. Izan ere, eskola publikoaren eredua ez da lehenesten eta euskararen presentzia murriztu egiten da gaztelania eta ingelesaren mesedetan. Tubisako berriak alak izarte ekimeneko ikastetxetan sindikatuen 100 ordezkarik hitzarmena berritzea eskatu zuten atzo Bilbon. Lanpostuen murrizketak, zerbitzuaren prekarizazioa, autobusen egoera tamalgarriak eta langileekiko tratu iraingarriak salatu zituzten Tubisako langileek burututako lehendabiziko mobilizazioan. Tubisako presidenteak Iñaki Gurtubaiek aldarrikapen hauen ezjakintasuna adierazi ostean, zuzendaritza eta lan batzordea deitutako lanuzteak geldiarazteko helburuarekin negoziatzeko elkartu dira. Ezei genizkion 5 aldarrikapenak garatu ditugu eta berauen inguruan ikuspuntuak helarazi dizkiogu. Ondoren, lehendakariak esan digu aztertu egingo dituela eta bilera batera deituko gaituela. Beraz, zabalik daukagu gatazka, ez da bukatu, eta Tubisako langileok gure lanpostuak desagertu ez daitezen. Langileok gure lana baldintza duinetan egin dezagun eta gure lan osasuna bermatu dadin borrokan jarraituko dugu. Ikusteko dago Tubisak aldarrikapen hauen aurrean hartuko dituen neurriak. Momentuz beraz, iragarritako lanuzteak indarrean jarraituko dute. Egun osoko lanuzteak abenduaren 19an eta 21an, eta lan etenaldi partzialak abenduaren 11an eta 18an. Eskuragarri dago tripontzia zozketaren lehen atala. Hamar gutxi. Berriz, ez da nola hasten den, nola bukatzen den baizik. Emanazu tripontziaren zenbaki oso bat. Ez da ilusioa galdu behar, ez da? Ez, egindako bidea eta egiteko dagoena ez da ahaztu behar. Eman niri ere zenbaki oso bat.
Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere badakizue. Gehiago bai dago 11.eus atarian. Azkenik, Sara Azurzaren ilunen umeak abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta gero arte. Ile urdin berdeak larruzko altza luzeak eta